Terezek inguruen, eta ordutik nago hemen, denporeiken. Irterrezetatik. Loko pasako handa beste lagun bat harin hau, eta bera jonde ikestera, eta ni lanetik urten hasenin, etorri ginaz. Berritzarrak askotan ikusi duaz, baina Plateruenan adibidez lehenengo aldiz ikusi nabela izen zen 2005, ez dakit noz izen zen, justo jaio musikail diska presentau bien liburuta disko azokan, eta lorrekin jode bien, lortxoko taldi. Gu bertxutik gatoz, eta ordu bisetatik gako lan, eta azkenin lortu gau zapatureko entradak, eta... Kizan pasik. Bai, gure lehenengo bider da gatozena bertxarrak ikustaz, indizea beste tokireko lortu. Eniona entrada ilotu da. Azkenin, durango. Kizan pasik. Bai.